Emazurtzia jointzen lurraren erdira, pobreen esperantza duenetan zer dira. Ama aurrikariak alaztinan erran, esperantza guziak hil zirela gerran. Erregimena zer den ezagutzen dugu? Bizitza osoan jasan behar izan dugu. Erregimena UPN, orain eskuin batu horiek eta alderdi sozialistak hamarkadetan zehar sustengatu duten ez bakarrik botere politikoa, baizik eta botere ekonomikoa, mediatikoa, sindikala eta bar. Hori guztia da erregimena. Eta ezagutzen dugun modu horretan, buelta daiteke ala ez, nik ez dauka zalantzarik. Guk horren aurrean esaten duguna da. Ez gaudela prest atzera urrats bat egiteko. Guk Nafarroa duinagoa eta Nafarroa demokratikoa bere buruaren jabe izango den Nafarroa eraikitzen jarraitu nahi dugula eta autoritarismoari aurre egingo dion jendartea eraikitzen jarraituko dugula. Eta maiatzaren 26 begira esaten duguna da guk aukera bakarra daukagula gogoan. Eta aukera bakar hori aldaketarena, benetako aldaketarena dela. Asko garela, anaitasuna berriko dugula, eta